Hedabideak orokorrean gizarteari informazioa helarazteaz gain, enpresa diren aldetik interes pribatuak izaten dituzte. Hedabideen politizazioak eragin zuzena du gizartearen pentsamenduarengan. Iritzi publikoa sortzeko tresna indartsuena da eta hedabideen jabeak jakinaren gainean daude. Horretarako estrategiak ugariak dira. Desinformazioa, zentsurak, gezurrek, arreta desbideratzeak eta beste hainbeste ekintzek eragiten dute. Ekintzaren itzala omen da hitza, baina sarritan zenbait hitz bidean uzten dira. Beste batzuk ezkutatu egiten dira eta beste batzuk aldiz eraldatu. Baldin eta dioguna bat badator ezagutzen dugunarekin, hau da, errealitatearen gainean egin dugun interpretazioarekin egia esaten ari gara. Bestelakoan, gezurra izango litzateke. Eta irudiak errealitatearekin antzekotasun handia izan diskurtsoaren parte baino ez da. Irudiak ez du ordezkatzen ezagutzaren edo diskurtsoaren osotasuna. Hori baino balio handiagoa ematen bazaio manipulazio errazean erori gaitzezke. Ikusentzunezko munduan murgildurik bizi da gaur egungo gizartea. Hedabideak gizaki ororen begiak bilakatu dira. Igortzen den informazioak errealitatearen ordezkapen leiala izan behar du, baina sarritan errealitatetik urruntzen da. Hor hasten da, hain zuzen ere, desinformazio hitzaz ezagutzen dugun ekintza. Betikootasunetik hartzailearen ganaino zabaltzen den komunikazio prozesu horretan, zentsura, gezurrak eta arretanen desbideraketa bezalako oztopoak aurki ditzakegu besteak beste. Desinformazio horretan sakontzeko, telebistan adituak diren bi pertsonaiekin geratu gara. Bat, Mikel Reparaz da, EITB-ko nazioarteko arduraduna eta gerra korrespontsala izandakoa, eta bigarrena berriz Ainhoa Goikoetxea, EITB-ko entretenimendu saioetan aurkezle eta solaskide den. Mikel Reparazek urteak daramatza kazetaritzaren munduan murgildurik. Nazioarteko gaiekiko pasioa aitortzen du eta bere hasierak ere berdin adierazten du. Ikaslea zenean oraindik ere, Balkanetako gerran izan zen. Prentsa idatzian eman zituen bere lehenengo pausoak, baina irratian ere 10 urtez egon da. Euskadi Irratiko albistegietako koordinatzailea izan zen eta gaur egun ETB-en dago nazioarteko gaien zuzendari edo koordinatzaile gisa. Kazetaritzaren munduan bi helburu dira Mikelentzat nagusi, alde batetik mundua harritzeko gaitasuna sekula ez galtzea eta beste batetik zintzotasunez jokatzea. Egin diezaiogun ba elkarrizketa Mikeli. When I met you, I didn't know what to do. I was tired, I was hungry, I tried. Now I'm away, I ride home every day, and I see you on the TV at night. You can see there's lots for us to talk about. You can leave whenever you want out. Whoa. You don't relate to me, no girl. You don't respect to me, no girl, no girl. Yeah. When I met you, I didn't know what to do, but I noticed that I didn't really feel. Now you're away, you ride home every day. I don't beg, I don't borrow, but still. You don't think that life's for us to talk about.
hor definizio ezberdina daude, baina niretzako, nire lanean da, funtsean egia bilatzearen ogibide. Gure lana azkenean da, herritarrei zerbitzu bat ematea, eta zerbitzu horren barruan beti egia bilatzen. Eztabaida handiak egon daitezke, kazetaritzak gero ere izan ditzaken beste helburuekin, balore irabakionean, ze balore sustatu behar dituen gizarte batean eta bar, baina funtsean eta definiziorik simpleena niretzako da egia. Eta ze neurritan uste duzu hedabidek erabiltzutela ikus-entzuleen iritzi publikoan eta eragin oso handia, eta gaur egun inoiz baino gehiago segurazki, hainbeste iturri daudelako gizarteari begira. Hedabideak jaztira lehen zirenak, eta segurazki influenzia ahalmen hori galdu dute hedabide konkretuek, egunkariek, internetek eta duen indarragatik, baina oraindik ere oso handia da. Izan dute gainera, hedabideak zentzurik zabalenean, soporteari dagokionean eta bar, inoiz baina influenzia handiagoa. Iritzia sortzerakoan eta iritzi publikoa batera du bestera eramaterakoan. Eta, hiritarrak zerbait egin dezake desinformazio horretik edo iritzi publiko horretik ateratzeko. Egin dezake zerbait masa horretatik kanpo geratzeko edo... Nik uste ezinezkoa dela gaur bizi garen gizarte honetan eta ditugun input guztiekin, hainbeste alorretatik ezinezkoa dela komunikazioari bizkar emanda bizitzea, gaur egun. Eta influenzia horretatik ihes egiteko modu bakarra, manipulazioengandik, bideratutako informazioei aurre egiteko modu bakarra da iritzi kritiko bat izatea. Eta iritzi kritikoa izateko bide bakarra da iturri askotatik informazioa lortzeko. Eta nik uste zuk esaten duzun hori edo ulertzen barik badutela herritar batek nola egin dezaken aurre edo nola egin diezaioken aurre manipulazio bati edo hedabide konkretu batek interes zehatz batekin egindako informazio bati da batetik izpiritu kritikoa eta iritzi kritikoa landu eta hori datzeko modu bakarra da informazioa lortzea eta informazioa horren arira, zeintzuk garen uste duzu daudela hedabideak politizatuta eta nola eragiten dio horrek hiritarrei? Politizazioa argi eta garbe hori existitzen da eta hedabide bakoitza da adibide bat, baina horren gainetik nik esan duke egun interes ekonomikoak daudela segurazki politikoen aurretik askotan hedabide dagokionean. Baina egia da baita ere, hildo editorialek eragin handia dutela politika mundutik eta askotan nasko egiten dela gainera, eta nik hori askotan ikagarria dela nire iritzian behintzat gazetari batek, hedabide batek, ezin duelako izan lehen esaten duen egiaren militante horretatik haratago beste ezeren militante. Baina hori teorian, gero praktikan egia da, handiak daudela, hedabide bai pribatu zein publikoek askotan zoritxarrez eragin handia dutela politika mundutik eta baita enpresaren mundutik. Horregatik, uste presio ekonomikoak askotan eta gaur egun krisi honetan gainera presio politiko baino zorrotzagoak eta komplikatuagoak izaten ditu. Horrela uste duzu horrek, politizazio horrek edo eragin horrek informazioaren kalitatean eragiten duela? Bai. Claro, askotan segunetazaren edabideetan eta segunetazaren hildo editorialetan kazetariok ez daukagula behar genuken margena lan egiteko eta behar genuken askatasuna hori gertatzen da eta hori zin daukatu, hori ala da kontua da kazetariok jakin behar dugula horri aurre egiten eta askotan zaila balin bada ere segunetazaren kontestutan eta segunetazaren enpresetan gainera gure lana da horri aurre egitea Edabideak azken zinean enpresa bat dira baita ere, uste duzu horrek
dela etika periodistikoak balioa galtzea edo... Uste, egun etika periodistikoa edo deontologia, kazetaritzaren deontologiaren printzipioak inoiz baino beharrezkoagoak direla. Ez bakarrik hedabideen politizazioagatik, ze hori betidanik existitu da, kazetaritza existitzen denetik interesak daude, eta kazetaritzak botere hartu duenetik betidanik izan dira interes politikoak atzetik ez, eta edo beste modu batera esan da, politikoek beti saiatu dira politikoak eragiten hildo editorialetan, eta askotan aurrekoan hemen Bilbon bertan Bill Keller eta Efi Gabilondoen arteko elkartzera bat izan zen eta bertan esaten zuten, ez? Eta Bill Kellerrak esaten zuen, Bill Keller New York Timeseko zuzendari oiak, eta esperientzia handia daukana politikarekin harreman horretan, ez da estatu batuetan kasu honetan. Kazetari eta politiko bat, edo kazetari batek politiko bat pozik izateko, edo harreman ona izateko modu bakarra da, kazetariak idazten duena politikoari gustatzea. Hori amaitzen denean, kazetari eta politikoen arteko harreman ona bukatzen da, ez? Beraz, hori gertatzen da. Baina, inoiz baino importanteagoa da gaur egun, iruditzen zait, esaten deontologia eta kazetaritzaren oinarri teorikoak praktikara eramatea. Hau da, gaur beste informazio jasotzen dugun honetan, da, uholde batean, hori Gabilondo ere gehiagotan esan du, uholde batean, falta dena edo eskasi handiena izaten da normalean, ur edangarria edo potablea izaten dela, ez? Kasu honetan ere, hala gertatzen da, informazio uholde batean gaude, hori hala da, internetetik, sare sozialetatik, eta inoiz baino beharrezkoagoa da kazetarion lana. Kazetarion lana da, gauza bere kontestuan kontatzea eta zergatiak bilatzea, eta alde horretatik, uste inoiz baino importanteagoa dela gogoratzea kazetariak zertarako gaude. Esaten da, kazetariak kazetaritzaren kalitatea jaitsi dela, hori esaten da. Horrela dela uste duzu? Bai, baina horretarako ere badaude faktore ezberdinak daude, ez, hori azaltzen dutenak, esaterako formatoak, ez, gaur egun ez, lehen agian hedabide idatzi batean aukera genuen erreportaje bat lantzeko eta klabeak emateko eta gauzak ongi kontatzeko gaur egun internet bidez bilatzen duguna da batekotasun hori, berealekotasuna eta informazioa berelako izatea eta horrek jakina kalitatearekan eragin negatiboa dut. Baina horretik ere badaude formatoak eta badaude reportaiak eta badaude horre aurre egiten zen. Baina egia da mina handi batean kalitateak bere egiten dela. Badaude oraindik hedabide batzuk, oraindik erreferente direnak eta eusten diotenak, baina egia da oroak eta batez ere mundu audiovisualean, telebistan, irratian eta hori argiagoa dela. Ezen da, informatiboak geroz eta harinagoa. Eta inporta duena ez dela askotan zer kontatzen dugu, baizik eta noiz eta nola kontatzen dugu. Alegia, 2 ordu barru albiste bat iraungi, zarra. Hori, gero eta iraungitze data hori, motzagoa da. Eta horrek eragiten du kalitatearengan asko. Interneta aipatu duzu, internetek balio duela informazioa demokratizatzeko nolabait? Informazioa demokratizatu. Hau da, informazio... Jendeak ezberdinak balio duela? Balio du, baina ez lehen baino gehiago. Alegia, lehen egunkari ezberdinak zeuden, eta egunkari horietatik, zuk bazenekien hildo editorial batetik edo bestetik, idatziak bazeuden, nolait ere zure iritzi kritiko hori lantzen ez. Orain, agian zabalagoa da aukera hori, alde horretatik bai, zabaltzen da. Kanpoan izatela korrespontxal gisa, ze oztopo aurkitu dituzu atzerritik informatzerako orduan? Trabaren bat jarri izan dizute? Bai, beti egoten dira trabak, ez eta ze gobernu, ze erregimen, ze herrialde den, gehiago gutxiago. Lehenbiziko trabak askotan, agian kanpotik ikusiak tontakeria bat ezaketenak, baina importantena diena, alegia produkzioa. Zaterako herrialde batera joatea, kazetari bezala, ezin gara herrialde askotara informatzera. Bisatuaren tramitea dauzkagu aurretik, burokrazia dago, askotan burokrazia horma horrek, kazetari azko kanpoan uzten ditu, hori gertatzen dugu zaterako. Iranen, Sirian,
agian hauek dira muturreko adibideak, ez? Korea, ez? Koreak erabakitzen du noiz sartzen diren kazetariak. Iranek berdin, ez? Iranek lau bost egunerako bisatu bat ematen dizu, eta horrekin indezkeruzi informazio handik. Hori da lehenbiziko traba esan. Traba administratiboak, gero akreditazio ingontua dago, herrialde askotan akreditatu egin barzara, kazetari lan egin izateko, eta akreditazio horiek ez dut ematen hori ez da bakarrik muturreko adibide horietan gertatzen. Hori gertatzen da Estatu Batuetan, Rusian eta Europa Batasuneko leku askotan ere, akreditazio kontua eta zerbait kontatzeko garaian, ez daukazu sarrera hori. Sarrera hori da akreditazio bat egitzen. Israelen hori gertatzen da askotan ere. Israel ere leku horretan sartuko nuke, askotan bizatu bat mugatzen ikuzelako ez, baina hori da lehenbiziko traba. Eta behin, segun eta zein lekutan lanean zaudenean, dira beste mila traba, ez? Gauza kazetari normalean ez dute erraz jartzen. Eta erraz jartzen dizkuten ere, horre ikusumak sortu behar dizkigu, ez? Zergatik jartzen dizkuten gauzak erraz, edo zergatik hori ere beste muturra da. Askotan ez egiten dugu gobernuek gobernuek kazetari bizte traba jartzen dizkuten, askotan jartzen dizkuten erraztasunak izaten dira trabarik handiena, alegia. Esaterako, modan dagoen kazetaritza mota, enberdez kazetari izatea edo kontratua egotea armada batean, Afganistanen edo beste horrek asko mugatzen dizu zure ikuspegia eta 10-15 eguneko bidaia organizatu batean lan egitea, ez da kazetaritza egitea. Zan daiteke, irudi oso organizatu dezakezu, alde bateko informazioa lortu dezakezu, baina kazetaritza horrek hori ere bada zentsura bat, kazetaritzaren lanaren murrizketa bat. Eta, estatu mailara itzuliz, orain PP PSOE-ren laguntzarik gabe zuzenduko du Turismo Espainolak, nola uste duzu zer egin izango duela, nola eragingo du informazioaren kalitatean, zer eragingo du erabaki horrekin? Televisión Espainolako kasuan ez dut. Televisión Espainola, Radio Televisión Espainolaren kasuan aurrera pauso handi bat eman dela, orain arte, eta hori beste edabide publiko batzuetan oraindik ez dela egin. Eta nolabait ere jo dugula kultura anglosajonaren gauzarik onenetako batera. BBC esaterako korporazioak ez du inolako loturarik momentuan dagoen gobernuarekin, parlamentuari nolabait ere azalpenak eman behar zizkion edabide publiko bat da, baina erabat independentea gobernuaren gandik. Hori estatuan ez da gara. Televisión Espainola, Euskal Herrian Euskal Irrati Telebistarekin nahiz eta hor badan administrazio kontseilioaren bitartez parlamentuari azalpenak emateko bide bat eta bar, baina beti gehiengo batez aukeratzen dira zuzendari nagusiak, zuzendaritzak eta bar. Eta hori, baina arte aurrera pauso handi bat izan da, orain hori noztu bide hori ez, eta barriz ere lehenkoan itzuli gara. Zomitxarrez lotuak gaudela gure kultura politikoan eta Espainiako estatuan lan egiteko modu batera, zomitxarrez ez dirudi handirua txartu dugun. Baina, badaude ereduak eta eredu. Telebista autopikoak privatizatzeko afera hori ere aipatu dute, horren ere Bai, hori da, mehatxo handi bat, gainera orain lehen esaten genuen krisi kontestu honetan askoz ere errazagoa ematen du, ez edabide publiko hori dago bakarrik, hainbeste eta hainbeste azpiegitura eta zerbitzu realizazioaren aitzaki hori badirudi ezinbesteko gauza bat dela eta gertatuko den zerbait dela eta ez dagoela beste irtenbiderik eta hori nolabait ere politiko pribadakite, hori agintzakien politikoak nolabait ere hori baliatzen ari dira ez dut ustenik Euskal Herrian bintzatu hori gertatuko denik baina eta mehatxo larria da nire ustez edabide publikoek ezinbesteko bete beharra izartu batean hobeki edo okerrago baina edabide publikoak existentzia soilik ezinbestekoa dela izartu batean. Eta gaurkotasun hauten gai batzuei errataren
orokorrean gertakariaren inguruan eman duen azalpen horretan informazioa gardentasunez eman dela edo informazioa estali da, hori ere informazio moduan dut beharko genuke edo? Baina hori askotan gertatzen zerbait da, ez? Horrengoan nik Cabacas-en aferaren ostean ikusi dut gauza bat nahiko argi gelditu dela eta gaina positiboa iruditzen zaitea. Eta da, kasu honetan, indarkeria poliziala askotan, edo lehen pentsa ezin zen leku askotan eta azal askotan, egunkari askotan agertu dela. Hori ere, hori zabaldu egin dela. Argi eta garbi, horregot batzatik horri leku asko eman dio bere azaletan eta edabide askotan agertu da, ikusi da gainera, eta alde horretatik hori izan da honek eduki duen gauzarik positiboetako bat, egia da, eta gobernu batetik eta kasuetan zen gozaitik, zela beste edo argi dagoela informazio garrantasunik ez baina beste aldetik esanen duke, nolabait ere, eta agian faktore asko daude, atletik dago atzetik, gero kontestu empresarial eta politiko ezberdin batean daude, eta horrek nolabait ere ireki ditu, eta kasuetan indarkeria poliziala, esan bezala ikusi dugu, edabide askoren zaletan ez, eta alde horretatik ez dago zertxan. Cabacas-en kasutik erregearen inguruan dituen gai honetara salto eginez, azkenean nabaria da erregearen inguruan sententzia bat dagoela eta edabide babesa ematen ditela nolabait edo ez direla gardenak benetan egiten diren gauzekin. Hori baita ere desinformazio moduan ulertu daiteke. Bai, eta hala da. Eta askotan, urte askotan, gauza guztizko iezin orain, Cabacas-en gauza edo asuntorrekin gertatu duen bezalaxe, nik uste dut honetan ere, erregea, monarkia eta gai hori ere, nolabait ere, debatea irekitzen ari dela eta gardentasuna sartzen ari dela debate horretan. Alde horretatik, azpimarratzekoa da baita edabide asko, ematen ari zaien tratamentua, Botsuanako kapitulu horri, urdangarin kasuan. Alde horretatik, nik esanen duke, orain, oro hartuta, gizartean, edabidea dagokionean aldaketa momentu bat daude. Eta hori nondik ere sumatzen dira, eta lehenetiko argi izkiak onerako, bai. Nolabait ere, monarkiaren debate horretan, edo beste hainbat gaietan, indarkeria dagokionean, nolabait ere, aldaketa momentu garrantzitsu batean daude. Eta edabide okorrek zinbesteko desinformazioa zer da, desinformazioaren zer gerabitzen du desinformazioa? Aktore asko, desinformazioa informazioarekin batera doa. Zerbaitetaz informatzen duzenean, beste zerbaitetaz agian ez dara informatzen ari, eta horrek itzala egiten dio besteari. Desinformazioa beti dago, informazioarekin batera. Behar duguna da berrizik iritzi kritikoaren bitartez horri aurrek informazioari eta informazio uholde bati edo informazio gabezia bati. Baina bai, desinformazioa informazioari. Eta, derrigorrezko galdera bat, kazetaritzako ikasle garen aldetik, horrek guk kazetaritza etorkizunean? Nik uste dut, esan bezala, aldaketa momentu batean gaudela, edabideok eta kazetaritzak jakin behar duela aldaketa horri aurre egiten, eta aurrera aterako dela. Nik uste dudalako kazetaritza eta gure lana dela gizarteak behar duen zerbitzu bat. Eta guk jakin behar dugu zerbitzu hori bat. Iniaren bilaketa horretan, informatzen eta iritzi eta espiritu kritiko hori sortzen, iritzi publikoa sortzen. Hortatik nahiz eta zailtasun handiak dauden, informazio uholde batean gauden, eta bar, jakin behar dugula, hori ere ikusi beharko da, ez da nola garatuko den, eta ze aldaketa garatuko diren gure profesioan, direla dudarik. Interneten, orain korrogun informazio diturria edo nortzen daiteke, ordan, no geratzen da kazetariaren lanbide kazetariaren postura hori. Balioa galtzen du edo
beharrezkoa dute. Beharrezkoa dela, eta horregatik jakin behar dugula guk nolabait ere garapen horretan sartzen eta guk ere gure lana, betiko lana, kazetaritzaren oinarriak eta fundamentuak ez dira aldatzen. Hori nolabait ere informazio uholde horren barruan zaintzen eta horrela erakotzen. Hori jakin behar dugu eta zelatik zain dola dutatuko den, baina eta konbertsioa da gure opzionetan garakoak ikarra bezala gure aktibitu. Eskerrik asko gure galdere irantzuteagatik. This is what got me loose stretch in the house. Right now we gonna dance. Everybody dance. Just dance, dance. Let's go. Gaurkoan, EITB-ko Miramongo Estudieta etorriga Ainhoa Goikoetxeai elkarrizketa batia. Bera, ondarrutarra da jaiotzez, baina Donosti eta Bilbo artean bizi da. Kazetaritza ikasketak garetu zituen, eta naiz eta Euskadi Irratien hasi zen lanen, ez zuen kazetari modunin, baizik eta telefonista modu. Gerora ordea, beka bat eskaini zion telebistan laniteko, eta berehala egin zen aurkezle famatu Jose Mari Iriondoren eskutik. Gerora ordea aurkezle lan hau utzi entzun, esaten da amodio kontungatik izan zela, ea beak zer dioen. Just wine to the beat and melody. We are whoopies and they are remedy. They look and sing it, jiggly. Ready for the hula hop. It's a kind of sock up. Ready for the hula hop. Ready for the hula hop. It's a kind of sock up. Ready for the hula hop. Let's go. Marginazio hau edo, desberdintza ETB eta ETB bat hainbeste, bai diru kantitateen aldetik eta argi dago. Zuk uste duzut gobernuk influentzia handia daukela hortan? Badauka. Egia da, nik beti, ni oso abertzalean az, eta gaina defenditu izan dut beste batzuk egon direnean gobernuan, baina ere esan behar dut, nik uste dut ETB bateriko, ETB esaten dugunean, lehen ere esfortzu handiago egin behar zela. Egin dabe, gaur egun oso bitxi egiten da, bapez. Hor gaina balitzen dugu, oain daukagu PP eta PSOE. Eta gaina bekas honetan, Partido Popularra da, EITB pixkat komi artean, kakotxa artean manejatzen da benak. Eta horrek argi daukate, euskerari buruko politika zein lan. Eta hoi EITB bateko langileak nabiltzen dabe. Baina nik beti izan dut, urteak izan dira, kate bateri eman zaion indarra eta dirua, eta besteari eman zaiona. Eta sekula ez dugu iztu behar, etxe hau hasi zela euskerazko programazioa egiteko. Eta azkenean indar guztiak ETB begira jarri zian. Norbaite pentsa beharko du zergatik. Ez dakit gaur egun adiez, telebista publiko autonomiko hauen ingurun eztabaida handia da, lehiken duen kostungatik. Eta planteatu izan da, hizkuntza propioa da hon herrialdetan mantentza eta bestentzako bat orokorra esateko. Zer iruditzen zaizu, hori izango litzake etorkizuneko bidea? Etorkizuna da nik lehen esan dizudana. Aspaldi, gure autogobernua zela eta gure telebista lortu gendunean, telebista honen ideia bat zan. Eta zan, gure hizkuntza mantentzeko eta gure idiosinkrazia eta gure diferentziak azken finean telebistan agertzeko sortu zan ETB bat.
Gaur egun, zergatik 20 piku urte pasatu dira, eta zergatik ideia politiko horiek, edo oinarrizko ideiak zirenak, zergatik gaur egun beste alde batera eramatia. Nik uste dut, merkatua den bezalakoa izanik, utzi behar ditugula merkantilista konturik aldi batera, eta guk izan behar degula, ze gure autogobernuak ematen digu, guk gure impostokin egin behar dugu, gure telebista mantendu, baina segurazki mantendu beharko dugu kate bat. Momentu honetan hiru ditugu, ETB bat, ETB bi, eta hirugarren katea ere hor dago. Eta Kanal Basko. Eta Kanal Basko, eta mila gauza. Orduan, dirurik ez badago, eta zeo zer mantendu behar bada, zer mantendu behar dugu. Nik argi dagoat zer. Azken finean, gure hizkuntza, gure kultura izan behar dira iturri hori bideratzeko. Eta zeo zer kendu behar bada, nik badaki zer kenduko nuke. Baina hori ez dago gure eskutan. Egia da, gaur egun, EITB osoa mantentzia kristona dela, eta hor ditugu, eta ikusiko dugu zeinik egiten duen erreforma hori, baina batzuk bat dinote, 300 pertsona soberan dela, egia da. EITB bertan edo? EITB guztian, ikusi behar, baina nola bideratu guzti hori? Eta gainabe gauza bat kontuan izan behar dugu, oain krisi garaian gaudela, eta krisi garaian, gauza guzti horiek mahai gainera ekartzen ditugula. Lehen, dirua sobran dagoenean, EITB beti izan da, diru aldetik beti izan da defizitarioa esaten da bezala. Baina, lehen bazegoen dirua guztira eramateko, baina momentu honetan, esaten dugu dirua telebistan sartu, edo sanitatean sartu, edo heziketan sartu, non sartu. Nik uste dut herri honek behar dula. Ez bakarrik telebista eta irrati forte bat. Eta gero uste dut jorratuko ditugu, baina ikusten badegun nola dauden gaur egun zeintzuk diren poterea nagusienak zeintzuk daukaten edo zeinen esku dagon, nik uste dut abertzaleak behar degula, gure medio bat edo gure telebista eta gure irrati bat, Uste da gobernu aldaketa horrek aipatu duzun audientzi, pastel hortan eragina eukizulako EITB-en jaitsieran? Bai, guztiz. Baina izan zuen gauza bat, oain uste dut gauzak dijoa zela pixkat bideratzen, bai. Konturatu ziren, hemen ezin dana egin, eta hori beste telebista batzutan ere izan ikusi dugu, oain Espainian gobernu aldaketarekin ere gertatu dana. Hemen ematen dau, gobernuak aldatzen direnean, eta Euskal Herriko kasua ezberdin esan zan gainabe, ni beti izaten dut, hemen gobernuan daudenak ez zutela hauteskunderik irabazi. Heldu ziren poterera, hori beste historia bat da, baina ilegalizatuz eta beste argudio batzuk erabiliz, hori hasteko. Orduan horrek sozialki izan zuen jendearen, jendeak eman zion telebistari sorbalda, eta gaina behurak etxontara etorri zenean sartu ziren erdera esaten da bezala como elefante matxarreria. Lehen gauzak ondo eta txarto ginen zeuden, baina ni adibidez netorren pasalo programa batetik, kristoen audientziak zuen programa batetik, eta honen nasunte izan zen etorri eta aldatu hasi lehengo informatiboetatik, linea editorial guztia kakastu eta gainabe apurtu. Ni bete zaten gure informatiboak geuriak izan behar dira, eta pertsona bat jartzen da nian telebista horrean ETB bi aukeratuz, ETB bat aukeratuz, nidabena da estatuko notiziaz aparte, internazional aparte diak gure gauzak. Gertutasuna. Hauxe da, ETB sekretua zen gertutasuna, ez? Honek etorri zen guzti hori aldatu, kendu, eta zizien, hoxe, edo zer egiten. Programazioak akasten, gertutasun hori apurtzen, eta, jendiak egin zuen, ezun onartu hori, eta jendiak errez daukagu mandu hartu eta aldatu. Eta hor ikusten gendun, informatiboak zema jaitzi ziren, egin ziren programa gehienak audientzialdetik desastrutza, oso audientzia gitzi ematen zuten, eta orain ematen dau bideratzen, ari direa, baina bideratzen, ni adibidez programa baten nago, ni mas ni menosen, hor, ausartak izan dira produktoriak.
oso ausartak. Oso ausartak. Eta haurak erabaki zuten esan ez, hau ez hileke. Hemen, debate politiko baten aldaketa egin behar da, kolo guztietakoak egin behar dira, eta zabaldu zuten atia, abertzaleak berriro buelta egiteko, eta bueno, lortu dabe, nire hori nezesateako Antxon Urrosolon kasun alderdi bat zegoan oso errepresentatu dana. Eta zaletasuna. Ni bakarren nintzen. Eta gaina bakarren nintzen, dira ranpasan. Neri eman ziaten tartia, azken finean, euran alegina hoi egin zuten, baina zan abertzaletasunari azken finean evidentzian usteko, euran zen euren asuma. Nigo horatzen nahi ze tertulia basaten ditunan, ez? Ginen 6 eta berarekin 7. kontratulia bera zan. Eta lotzagarria zan, baina lotzagarria. Nik urteak dara matzat hau egiten, eta nik bakarrik behin 6 hilabete eman nitun, eta behin esan nien Urrosolori, hasta aquí. Uste dazto bide hartarik, bai informatiboan aletik eta bai tertulia hauen bidetik desinformazioa boltzatu zela? Hau da informazioa. Zer egiten zuten, azkenean, desinformatzea oso erreza da, osea, zuk edozein notizi erabatera enfokote euskero, listo. Eta gero, mai hortan, debate baterako jartzen bida dituzu konstituzionalista bakarrik, pentsa. Egia da, hitz egiten egira honi buruz, bai, baina zein foke ematen ari zera. Lehenengo nola egin dezu galdera, eta gero zeintzu jarri dituzu horri buruz egiteko. Pluralitatea ez da hori. Pluralitatea da galdera bat egitea, zure opinioa alde batera utzita, eta honek esun hori egiten, eta gainare gero pluralitatea da kolore guztietakoak jartzean horri buruz egiteko. Hoi ez denian egiten, egiten da trampa. Baina jentia, eta herri honetan, jentiak ja kilometroak ditu, eta jentia burua badauka zertako. Orduan azken finean, hori ikusten desunean, antzerki hori ikusten desunean, egiten duzu. Hartu, itzali eta kitxo. Uste da orduan, gobernu horrek bultzatu dizun desinformazio horretatik alde intzula jendek, eta audientzian. Bai, noski, eske izan ziren pare bat gauza, esan dizudan alde, lehengo ez zuten hauteskundeak irabazi. Horrek ja sortu zen giro desegokia gizartean. Eta gero, heldu zirenean instituzioetara, zupentza gure edo abertzale askontzako zer dan EITB, edo ze signifikatu den EITB. Orduan zer zan, heldu zirenean egin zuten lehena. Mapa hartu, eguraldi mapa hartu, baina hori izan, porque si, horrek badauka signifikatu bat. Hartu zuten eta aldatu egin zuten mapa hori, Errioxa eta sartuz. Bueno, aldaketa bat baino bai, bi konkretuki, bi. Eta gero, hartu eta linea editorial guztia apurtu. Eta bakarrik alde batetik reflexioa egin. Hau da, eurak egin zuten telebista honekin, euran gobernu konstituzionalista hori bideratzeko edo gizarteratzeko medioak erabili. Baina ez da benortu. Ez que ez da holako kate asko daudela, ez gizarte honetan, bai Espainiko kate ia guztik, bai PPk edo PSek, textoen ideologia argi geratzen da. Claro, baina behitu, nik gauza bat, nik jende askok telebista hau ez zutenian ikusten edo irratia, eze horre Radio Euskadik ere, sufritu zuen, Euskadi irratia gitxiago, igual euskera dela eta gitxiago, ez? Eta ETB batek gutxiago baita. Baina erderazko proiektu guztiak asko sufritu zuen. Baina nik beti izaten dut gauza bat. Ni ere, honek egin zutenaren kontra beti agertu naz, eta ni gaina telebistan esan dut. Baina ere, jendeari gauza bat beti esaten diot eta kalean galdetzen didatenean esaten dut. Osea, ez dugu ikusten guk egindako zerbait, beste era batzuk daude protesta egiteko. Azken finean, nik ja denporarekin konturatu naz, akaso honen helburua zala telebista hau ustea utziko daren bezala. Audientzia aldetik, diru aldetik, ulertzen duzu, azken finean, jende batek esun ETB ikusten, ere ikusten zun,
prisaren informatiboak, ez? Antena 3 bat, edo ikusten zuen Tele5 bat. Orduan, azken finean, guk gobernu honi nahi badegu kontra egin, bestera batera egin behar da. Bestera batera. Ze telebista hau azkenean egin duguna izan da ahuldu. Eta kaso, honen azkenengo plana zan ahultzea. Lortu da bena lortzea. Eta ahultzea zertarako? Privatizatzeko. Eta ze interes politiko daude hor? Privatizatu eskero, zer galduko zuen herri honek? Ba, esan dugu guztia. Oida. Claro. Osea, que hor funtzean badaude beste... Iritze publiko bat, edo galtzen da. Guztiz. Guztiz. Zuk, ari honetan, noizbait, jasan izan duzu zentsura jasan izan duzu? Nik ez, baina esaten dizut zergatik, ni karakter handiko emakume naiz. Oso errez eramatekoa, baina nik beti izan dudan argi gauza bat da, horregatik lehen esan dizut, nik oain egiten ari nahi zen egiteko, ni sorbaldak, bestalde behatetik, baditut, ondo, ez ni nire negozioak ditut, osea, nik ez dut behar telebista bizitzeko, ez? Nire bizitza beste erabatera moldatu dudalako. Orduan ni sekula ez naiz jarriko diruagatik, sekula ez. Eta niri deitzen didatenean, niri produktora askotatik ja egartu ezagutzen didate, ez? Eta ni gainabe mantendu egin naiz. Baina ni beti jartzen nahi zenean gauza bat esaten dut. Niri zentzura zero, ni naizen bezalakoa, eta esango dut nahi dudana. Hor, nire esperientzia, inok ez dit jarri, trapu bat hauan ez esateko. Urrosolo garaian, baseuden erak, zentzura hori beste era batera egiteko. Adibidez, ni plato batian aurkitzen nintzen ni bakarra, 6 kide ginen hitz egiteko, eta 5 zien alde berekuak. Eta 5 hoiei aurkezlea, normalean aurkezlea eurekin zegoen. Eta gero, galderak egiten ziren beti, bideratuak izaten ziren. Hoi ez da zentzura, baina azken finean zan nire ahotsa 10 ahotsen kontra. Orduan, nire eritzia emateko han kristonak izaten ditun, baina kristonak, han izan ditut benetako bronka... Elkarrezketan baten haitu du, zure bizitzako, telebistako bizitzako momentu itxarrenetako apertan pasatzen nula. Hoi izan zen López Agudin Madridal kontrartilo batekin, hoi pasalo izan zen, eta egia da esperientziatzarrena izan zala, zeneri aurpegira pistolera dituzidan. Eta nik beti izaten dut, limite batzuk egun behar direla, eta zeintu dira limiteak, errespetua mantentzea. Karo, arek pistolera erabilizun argudio politikorek ez eukalako. Eta ikusitzaion oso txartu geratu zen, eta gaina gero esun izan edukazioa palgama eskatzeko, ez? Baina, bueno, beraia geratu zen reflekatuta zein zen eta zelakoa zen. Ba, tristia. Lehen komentatu duzu privatizazioan kontu daudena, gaur egun bai sartu da proiektue uste dut, lege privatizatzeko lege baten proiektue, eta honen aldeko helburu edo privatizatzen helburu garatu duen gobernu gehien bat Partido Popularrena. Esperantza Aguirre zen Madriden, ni kontra nago. Eta, desde luego, bakoitzak nahi da bena, baina gure herri txiki hontan guk defenditu behar ditugu gure telebista publikoak, gure ertzaintza, gure osakidetza, gure hezkuntza publikoa, eske mantendu behar ditugu. Eske gure soberanismoa esaten denian, ez? Ero independentzia, ez? Akaso, momentu batian. Behar ditugu, gure herramienta behar ditugu. Eta telebista edo komunikazio medio indartzu bat izatea eta publiko izatea oso importantia da. Zerten finean, privatizazioak ekarriko da bena da beti batzuen esku egotia. Eta hor, enpresa potente horiek badakigu denok zeinen eskutan daude. Eta nik uste dut herri honek behar dula telebista publiko bat. Gero akaso badaude hortik pila bat proiektu enpresarial pribatuak direnak. Baina nik ez deten nahi azken finean
informazioa den guzti hori privatizatzea. Horrek azken finean bakarrik zer dauka, diru atzetik eta diruaren atzean boterea dago, eta boterea normalien batzuen eskutan egoten da. Beraz, uste duzu iritze finko bat garatzeko edo edartzeko guztiz. Ezken medioak kontrolatu ezkero, erdia... Iritze publikoa kontrolatzen da. Claro, kontrolatzen da, baina guztiz. Honezkerrak internet eta daukagula, eta Facebook eta Twitter eta beste gauza batzuk, ez? Baina kontuz, telebista publikorik gabe txartu ibiliko gineteke, Kabakasen kasura mogatuz, uste duzu Arisek eta eduki duen jarrera herrie ez informatzearen aldekoa izan dela? Hau da, informazio zati handi bat eskutatzearen aldekoa? Oso zaila da informazio eskutatzea. Ikusi alde batetik, oso zaila da. Gaur egun, politikan dagoen norbaiteko pentsatzea da, ez jakitea non dagoen. Esan dugun bezala gaur egun teknologiak zabaldu digu beste zelai handi eta luze bat, eta hori daukagu, ez? Inigo Kabakasen asuntuan eretzako nik pasan astean egiten gendun, eta gaur ere aritu gera horri buruz, iruditzen zait, eta kritika egin dugunean batzuk kritika hori hartu dabe kriminalizazioa erabiliz ez. Nik uste dut hemen analizatzeko daukaguna da, azken finean, Inigo, joan zala atletiko partido bat ikustea, eta beren lagunekin zegonean, zelebrazioan, ertzaintzaren pelota bat zala eta, azken finean, kanposantoan dagola, 23 urtekin, ez? Eta horren erresponsabilitate politikoa ere argitu behar da, zer gertatu zen. Ze protokolo erabiltzen diren, ze operatibo horretan, brigada mobil horietan, zeo zeinak ematen ditu ordenak, horre Aresek gobernura heldu zanatik, ertzaintza ehun bat bai eta bestean ere kalean ari da rebindikazioak egiten, lan murrizketak direla eta ikusi behar zer gertatu zen, baina nik uste dut batzuren batzuk erreflexio handia egin behar dagoela, ze polizia nahi dugun, ze protokolo erabiltzen dian, eta baita Inigorekin gertatu dena sekulape ez dadin berriro gertatu, erresponsabilitateak aklaratu behar dira, garbitu behar da, gaur parlamentuan aritu da Ares eta berriro ere gauza gitxi argitu dugu. Uste duzu prozesu nahiko isilpen ari dela eramaten? Isilpean baino berriro ere gobernu hau hor da esperto, ez? Mila gauza esaten ditu eta ez du bat esaten. Nik gogoratzen naz, jaiegunak ziren, Inigorena gertatu zenean, Inigo basurton zegonean, oso txarto, Eusko Gobernutik inor esan atera aurpegi eman, ez? Hil zen egunean, nik gogoratzen naz, telebistan izan nuenean debatia, astearte izan zen, eta egun horretan, batzuk, eta Eusko Jaurlaritzatik, Ares konkretuki, hasi ziren beste informazio bat emanez, ikusi behar zer gertatu zen, hau eta bestia, osake, desbideratzen. Azken finean ez da ez esatia, ez esan degun bezala, gauza horiek ezin dira azken finean izkutatu, eta segituan atera zen, bai Twitterren, bai Facebooken sartzen zinean, eta izanean Inigo gabe hortan, Twitter baten edo Facebook baten pila bat notizi zeuden, ez? Baina uste dut, honek egiten da bela azken finean asko zen eta ezer bez esan. Eta oraindik ere, zupentza gobernuan, inor ez dala atera esan ez bai, erroa izan gendun, protokolo erru bat izan zen. Edo hemen, igual, kale borroka zegonian, era batera egiten gendun lan, baina ez gara konturatu, urriaren 20tik, onera, Euskadin gauzak asko aldatu direla. Eta esela kale borroka momentu bat. Izan zala, Samamesetik atera kuadrilla bat, batu zidan kale konkretu baten, eta lagun artean zeuden jai bat ospatzen. Eta ertzaintza sartu zan bazela. Eta konsekuentzian dago mutil bat hilik. Baina asuntua da, Inigo ez bazan hil, ertzaintzaren aktuazioi berdin ere kritikagarria izango litzake. Sartu ziren kale estu baten pelotak botatzen, 25 metrota da, baina zer da hori?
Eta nik esan dut, nik ertzaintza defendituko dudala, beti defendatu izan dut. Ere bai, kasu honetan ez bat desgustatzen batzuk hartutako postura, Batzuk ere erabili dabe Inigo Cabacas, azken finean, gatazka politikoa dela eta dana totun revolutu bat eginez hortxe sartuz, eta ez da hori bez, ez? Eta hor familia, Inigo Cabacasen familia oso ondo da. Gauza unertuz esan ez, guk ez dugu nahi gure Inigorekin politika egitea. Baina familiak nahi du, gehiengoak nahi dugun bezala, gauzak aklaratzea eta argitzea ertzaintzaren onerako. Horreinik adiz, ez da argitu zein izan den hildon ertzainaz, oantik ez dakigu zein den izana. Eta ez dakigu hor atea dira pila bat informazioa. Normalian brigada mobil horretan beltzak biltzen ziren, eta kontuizu beltzak ez ziren joan, beste brigada mobil barri bat egindabela susmoa dago adesek, eta hoiek izan dira brigada hortan joan zirenak, esperientzia gutxikoak, hor gauza asko daude argitzeko, eta inokoa indik ez digu argitu, eta erabiltzen ari diren argudioa eta ez ertzaintzaren aldetik, baizik eta Ares eta beran gobernuak ari dira esaten, hemen batzuk, oseake, esplikazioak eskatzen ari garen hau, ari gerala ertzaintza kriminalizatzen. Ez. Ari gera kritikak egiten ertzaintzaren onerako, ze gertatutakoa da hildako bat. Eta hildako bat futbol partido batetik atera zenian, lagunekin ospatzen zegonian. Orduan, gauzak ipini behar diren kontestuan. Eta kontestu horretan hildako bat egon da. Eta herriak eskatzen da bena da erantzuna. Erantzun argi bat danen onerako. Eta ez eskusa mertiak azken finean dana kakasteko. Hoi da problema. Honi lotuta esan datik adiez Espainiko kasun, erregeakin azken asteontan hainbat... Lotzagarri. Indarra handien ontzaien notizio horrei. Baina ikusi dezu. Aste baten, ez horrengo astean danak berriro rendebu egiten. Hemen asuntua da, ni lehengo ez naiz monarkika. Ez naiz. Gainabe, ni euskalduna sentitzen naiz, eta hoi ez da euskaldunen erregia. Beraz sekula ez da sentitu hola. Goratzen zea, berak Gabonetako txapa horietan, argi dauka zein dan Espainiaren kontzepzioa. Eta herri honek duen eskubidea, beraren etorkizuna erabakitzeko sekula ez du admitituko. Orduan, niretzako erregi hori ez da nire erregea, alde batetik. Gero, instituzio hori iruditzen zait guztiz anakronikoa dela. Gaur egun asko itzein da ere bai, bere existentzia mantentzez, gaur egun krisi garaia dela eta notizio honekin oandik gehiago. Bai, baina batzuk esaten dabe, behitu, eman taldiz entzungo ezu, Frantziako Republikak ere kostatzen dau pila badiru, baina ezberdintasun bat dago, baina basian, oinarrian. Errepublika bateko agintzaileak herriak aukeratzen ditu. Eta sekula, ez dugu iztu behar, hau, Frankoarrek jarritako bat dela, gero batzuk erabiltzen dute eskusa bezala, baina konstituzioan gero onartu zan, baina onartu zan momentu historiko baten, trantzizio baten. Eta ni gogoratzen naiz, Eusko Alderdi Jeltzaileak momentu batean, egin zula apoio baldintzatu bat, baina beste era bateko monarkia parlamentario bat ez da monarkia totalitario bat, eta monarkia parlamentario batek esplikazioak eman behar dio parlamentuari. Espainian gertatu izan dena da, parlamentuak sekula ez da bela erregau kontrolatu. Errege honek egin dau, nahi daben guztia egin dau, baina eske beraren figura hori konstituzioan ere babestuta dago. Bera da, ezin juzgatu, ezin kontrolatu, ezin ezer. Orduan, hoi ez badago aldatzen, oain kontizu urdangarinen kasua dela eta argituko digute, baina esken finan egin dabe estrategia bat aurpegia garbitzeko. Eta kontatuko digute non gastatzen dituzten. Baina hoi ere musurretan, dinuen 8 milioi gastatzen ditule. Eta gero, zenbat ministerietatik hartzen duten dirua. Azken finean, monarkiak danei gure poltsikotik kupoaren arabera ordaintzen dugu, baina gure dirutik bizi dira eta esplikazioak eman behar dabe monarkia parlamentario bat dalako.
Baina, ikusi dezu, Ez dutxo ematen agera. PSOEk eta PPek biak daude erregeari buruzko tesitura bardinean, kritikatu dabe, baina ahots txikiarekin, baina oain dinoe egingo diotela edo zerbait hori Espainiako parlament egin behar da, ba, ez dakit nola da eskatzeko azkenian esplikazioak edo zer egiten daben, baina guzti hori parlamentuan atera behar da lege bat, baldintzatzeko koronaren guzti horri informatuta egoteko, baina ikusiko dugu zer gertatuko da. Ikusiko da. Bueno, eta elkarrizketa amaitzeko, galdetu beharreko obligatorio galdera, kazetaritzari etorkizunik ikusten hori duzu. Bai, zuelako jendia badago, bai, zergatik ez, azken finean zer da kazetari izatea, ez? Ba, lehenengo, nik gauza bat esango nizueke, askatasunez informatzia, hori da, eta ez diruaren menpe sekulaz bizitzea. Azken finean, jendeak zer nahi dau? Nahi dau, informazioa den bezala lortzia. Hoi badakit gaur egun oso zaila dela. Ze gauza bat da, unibertsitatetik ateratzen zarenean, zeintzu diren zure ametzak eta gero talde garrantzitu baten sartzen zarenean, beti zaude supeditatuta, ez? Linea editoriala dela eta, segun zeintzu dauden poterian, baina kazetari batek sekula ez du galdu behar, perspektiba hori, objektiboa izatea, informatzia eta askatasunez informatzia. Eta informazioa, gero beste gauza bat da, opinioa ematia, horro zaila da, norbera zer dan alde batera ustea, ez? Baina informatzia da, egiz kontatzia munduan gertatzen ari diren gauzak. This is my girl, Lil Stretch in the house. Right now we gonna dance. Everybody dance. Just dance, dance. Let's go. Desinformazioa beti egon da eta egongo da izan ere azken informazioaren parte baita. Hedabideak ez dira leialak herritarrekiko informatzerako garaiak beraien interesen arabera egiten baitute, komeni zaien azaleratuz eta bestea ezkutatuz. Horretarako zentsura, gezurra eta arreta desbideratzeak erabiliz. Kontuan hartu behar da, sarretan ordea naiz eta hedabideak informatu nahi izan presioak dituela atzetik, esaterako presio politikoak. Gizartea desinformaziotik aldentzeko honen existentziaz jabetu araztea da garrantzitsuena. Eta baita ere, ideologia ezberdineko hedabideak konsumitzeko ohitura bultzatzea. Horrela ikuspuntu ezberdinak izan ditzaten. Eta amaitzeko, mil esker Mikel Reparaz eta Ainhoa Goikoetxeari, eskaini diguten arretagatik. Guretzako plazer bat izan da. Mil esker.